Goazen aurten ametsak egin bilakatzen. Ez daukagu balorik. Zer egingo dugu? Badakit polizetak alkozera jolastu dezakegu. Bai, ze ideia ona. Goazen jolastera. Bai. Nintendo. Vale, zu. Sandia meloia, zu izango zara lapurra. Meloia, sandia, zu izango zara polizia. Ni polizia, ni lapurra. Bueno. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Arabaran kazuak, jo. Ze ondo pasa dugun, ederki pasatzen da